Hasiko gara, egunon, mila esker etorri zareten hoi, eta pantailaren beste aldean zaudeten hoi. Gaurkoan itzulpen lan bat aurkeztera gatoz, Josean eta biok, Nuria Benditxoren Lur Mortuak. Autoreari buruz arituko naiz, liburuaren nondik norakoei buruz, ondoren itzultzaileaz eta itzultzailea arituko da bere prozesuaz eta pasarte bat irakurriko digu. Nuria Benditxo Giro, Bartzelonan jaio zen, 1985ean, filosofian lizentziaduna da, eta grekoko eta latineko irakaslea akademia batean. Mundu erdian zehar bidaiatu du eta Danimarkan izeiak mozten lan egin du. Bere balio literarioa nabarmengarria da. 2020an, bere lehen eleberria, Terres Mortes, gaur euskaraz aurkezten duguna, Libres Anagrama sarirako aurkeztu zuen, eta irabazi ez bazuen ere epaimahaiak argitaratzea gomendatu zuen. Eta La Vanguardiak 2021ean, katalanez idatzitako eleberririk onena bezala kontsideratu zuen Nuria Benditxoren debuta. Gainera lan hau, bere lehen lan hau, finalista izan da Libreter, Omnium eta Finestres sarietan. William Faulknerren irakurle amorratu eta mireslea da, Benditxok pertsonaien psikologia sakon aztertzen duen narrazio gogor, baina ederra idatzi du. Eta literatura katalanari berrikuntza nabarmena ekarri dio. Lur Mortuak eleberriaren hasieran, Joan, Capdevila familiako semea, 3 urtez kanpoan egon ondoren, etxera itzultzen da, eta berehala heriotzaren aurrean aurkitzen da. Bizkarretik tiro eginda aurkitzen dute, eta itxura guztien arabera hiltzailea familiakoa da. Eleberria, hots konstelazio baten moduan egituratuta dago, eta patu izugarri batek markatutako pertsonaiak aurkezten dizkigu narrazio gogor eta indartsuan. Labur bilduz, Lur Mortuak ez da soilik historio kriminal bat, familiek, patuak eta sekretuek markatutako unibertso ilun eta mamitsua erakusten digu, ahots bakoitzak bere emozio eta doiorkeria transmititzen dutelarik. Euskarara ekarri duena, Josean Elose egitaz, arituko naiz, filologian lizentziaduna, eta itzulpen gintzan diardu zuen, lanbidez. Zenbait literaturlan euskaratu ditu, nagusiki frantses eta katalanetik, eta besteak beste itzuli ditu Irene Solà, Marie Darrizek, Irene Nemirovsky, Marcel Proust, Lydia Flem, Theodor Cressman eta beste hainbat. 2021ean, itzulpen gintzaren Euskadi saria irabazi zuen, Irene Solaren Nik kantatu eta dantza egiten du mendiak liburuaren itzulpenarekin. Bere lana oso garrantzitsua, iruditzen zaigu Alberdanean, hizkuntzen arteko soinua, tonua eta estiloa transmititzen duelako. Lur Mortuaken eleberriaren espiritua eta emozioa euskaraz bizirik mantendu du. Eta, gaur egun, eta hainbat urtez, ustez 10 aurten 10. edizioa izango du Euskal Herriko hitz gurutzatuen txapelketak, eta Joseanaren sortzaile da. Gaur egun Aitzondo Irungo Euskara Elkartearekin batera antolatzaile da. Eta aurtengo edizioa azaroaren 29ean da. 22an aurreko asteburuan animatzen zaituztet parte hartzera. Eta, Josean hartu hitza mesedez eta nahi duzun bezala, lehendabizi pasartea edo. Egunon bai. Egunon eta mil esker tortziagatik. Saiatuko naiz, takit nik uste dut esan beharrekoak edo labur badare esan egin ditula oierrek, eta orduan saiatuko naiz edo beste zerbait igual adierazten. Nik ez da normala izaten, baina nik uste dut hasi behar dugula idazletikan, idazlea zergatik, idazlea berria delako, gaztea delako eta ez ezaguna delako, batez ere, noski, hemen Euskal Herrian ez da horren ezaguna.
ez? Eta idazlea Nuria Benditxo Giro. Eta, orduan, esan beharra dago, liburu hau argitaratu aurretik ez zuela deus ere publikatua, eta ondotikan ere ez duela deus ere publikatu oraingoz. Badirudi, hauten, ari dela, bere urrengo novela ari dela prestatzen eta burura eramaten, ez da, baina oraingoz ez dago besterik, ez? Hori alde batetik, komentatua da, bera zera da, pues bueno, ikasketak eta ditu, alde batetik hasitzen ikasten hizkuntza klasikoak, baina gero segitu zuen eta gero filosofia, zera, ez. Eta hori sumatzen da, liburuan eta sumatzen eta hori importantua. Hor da, badu bere prestakuntza klasikoa eta bere filosofia ikasketak baditu. Orduan, berak esan du behin baino gehiagotan, bizitza honetan, baldin badut zerbait kutuna, zera dela, irakurtzea, alde batetik, eta baita ere, gauzetan eta hausnartzea, gogo eta gustatzen zaiola. Eta hori da, bere filosofia zaletasun hori. Eta orduan galdera da, baina eta idaztea bai baina idazten, eta behin baina gehiagotan adierazi duri, idazten sufritu iten dut esaten du. Orduan beti ere gauza bada normalagoa izango da, edo bera ohikoagotzat hartzen du irakurketa, baina gero idazketa kontuaria, en fin. Bueno, aipatu ditugu gauza batzuk, gero nik hitz egin behar dut, oierrek esan du, nik hitz egin behar dut nire itzulpenei buruz, nire itzulpenari buruz, eta bueno, liburu hau, liburu gogorra da. Baina, eta parentesin artean esan behar dut, gogorra da, baina bizi ditugun garaiak ere oso gogorra dira. Eta orduan, nik ez dakit zenen, kontuak eta hemen agertzen den indarkeria giroa izugarria da. Askotan gertatzen gara, bate bururik ez bustanik ez duten gauzen aurrean, baina zoritxarrez gure egunerokoan horrelako albisteak oso ohikoak dire, ezta? Eta hor dugu, urrutira jo gabe, hor dugu gaza, ez? Ez dut uste, liburu honetan agertzen direnak gazakoak, baina askoz ere gogorragoa direnik, inolaz ere ez. Baina bere momentuan ja duela 5 urte idatzi zuen, edo aurkeztu zuen liburua, momentuan, jendeak ez zuen, eta nola, ez galdetzen zioten, eta nola, baina nola arraio idatzi, edo idazten aldituzu olako kontu gogorrak. Ez? Eta berak esaten zuen, violentzia, indarkeria, gure bizi molde honetan oso frustraitua da. Eta ez dago hartatik ihes egiterik. Orduan hori da. Oierrek aipatu du. Liburu honek baditu hainbat kapitulu, 13 dira. Kapitulu bakoitzean mintzo zaigu zuzenian irakurleari mintzo zaio personaia bat. Personaien artean mintzoan, eta hori da neri, itzultzeko momentuan, gero kontuan hartu behar dudan zerbait, eta hizkuntza mota aldatu iten alda, ez bereziki. Irakurri izan dut, edo hizkuntza nahiko kolokiala, eguneroko edo zera hortatikan ez garela behar bada, bai. Baina Nuria Benditxo da luze hitz egiten duen horretakoa. Eta aldi berean, bere liburuaren egituran, gustuko ditu nonbait, ahapaldi luzeak, oso luzeak. Eta berak esaten du, bere burua definitzeko momentuan esaten du, ni oso bizia naiz, zer zentzutan, oso sakona naizelako. Zergatik, gogoeta oso gustuko dudalako.
Eta nahi ditut gauzak, gauzetara, gauzen muinera jo, aldiro. Eta hori ere sumatzen da estilo horretan. Orduan, baditugu paragrafoak, ahapaldiak oso luzeak. Liburu honetan, elkarrizketarik baote dagoen, bada zerbait, baina ez da batere funtseskoa, batere. Eta hori importantea da, jakitea. Bueno, lehen aipatu du Oierrek, badago erreferentzia nagusi bat, eta berak esana da, eta erreferentzia hori da Follner. Nik ez dut bereziki Follner ezagutzen, eta ezin dizuet Follnerri buruz, William Follnerri buruz, auta beste esan, ez dudalako ia ezagutzen. Nik aitortu barra daukat, ni itzultzailea naiz, naiz beste itzultzailea naiz, eta ez dut sekula Follner itzuli, eta naiz irakurketak izan dira oso gainekoak, hori aitortu barra daukat. Baina giroa da, Follnerren giroa pixka bat, haren giroaren edo oihartzunak edo sumatzen alditugu liburuan, giroa. Esaten du batek esan du, bueno, oso aridoa da, arido, espainolez esango denukena, arido. Espainolez, oso idorra behar bada, agorra gertatzen zaigu, eta zenbaitetan itogarria, giroa, zenbaitetan okastagarria ere. Bueno, bai, hala da. Eta ordan Follner, eta Follnerri buruz zer esan dut, ez? Jende guztiak daki, ni beste pertsona bat naizela, bestela pentsatzen dudala, ez? Ni neroni ere bestelakoa naizela, Follner ezagutu eta gero. Orduan, berak ere aitortzen du. Baina badira liburuan beste referentzia literario batzuk, eta referentzia horiek zoritxarrez guk ez ditugu behar bada zuzenian, edo hautemanen zergatik ez ditugolako ezagutzen, baina referentzia horiek dira Kataluniako literaturarenak, eta hor izen bat aipatzeko, eta aipatuko dut, ezagutzen ez dugulako, badago Victor Català izeneko idazlea, idazle modernista, joan den, edo barkatu, duela 2 menderen, 19. mende bukaerakoa eta 20. mende hasierakoa, eta Victor Català izanagatik emakumea zen, izenez Caterina Albert. Eta haren bidetikan ere, agertuko zaigu beste klitxea baino gehiago izango dena, eta da novela honi darion erruralismoa. Giroa, novela ez da inun bereziki gertatzen, baina giroa da giro rural, nahi baldin baduzu. Landa giroa guk esango nuke besterik gabe, mendi giroan edo batez ere edo baserri giroan. Berak esaten du, la novela pasa en lloc, ez dago hor bereziki, ez dago esaterik non, berak ez du esaten ere noiz, orduan gertatzen gara betire ez lekuan eta gertatzen gara ez garaian, ez garai batean, ez dakigu garbi non gauden eta noiz gertatzen diren kontuak, baina importantena zea da, ez? Hor zer bizi duten personaiak. Personaiak bizi dira etxe batean, etxe hori herri txiki batean dago, baina aldi berean guztiz aparte, eta etxe horretako personaiak, gero zuzenean, kapituluz kapitulu, mintzatuko zaizkigunak, bizi dute egoera bat. Bai? Eta haren berri emango digute. Hor gertatzen dira gauz asko. Gero, badira beste personaia batzuk badira, han bizi ez direnak, eta haren bidez osatuko du irakurleak historia, gertatzen dena. Ez dut gehiago zera esan nahi eta zera, gauza izugarriak gertatzen dira, eta orduan garbi dago indarkeria dela muina. Novela hau dudari gabe esan diteke feminista dela, giro patriarkal
patriarkal bat edo agertzen diguna, eta orduan pertsonaiak ere giro horretakoak dira, eta horretan ere nik uste dut bereziki saiatu dela egilea, bereziki saiatu dela gauza batzuk edo azpimarratzen. Bai? Esan dugu erruralismoa. Bueno, nik badakizue orain dela urte batzuk itzuli nuen beste idazle katalan baten ez dakit gogoan izango duzuen, segun nazuetako askok edo irakurriko zuen behar bada, eta da nik kantatu eta dantza egiten du mendiak, eta Irena Solaren liburua, eta etiketa noski, etiketa jarri zitzaion baitare liburuari, etiketa rural, etiketa erruralismoan saltzen gaitu. Ez dute zer ikusirik. Liburu hauek oso desberdinak dira. Oso desberdinak dira. Orduan, erruralismoaz edo hitz egin behar baldin badugu, ez dute zer ikusirik. Nik uste dut hori irakurleak segituan edo antzemango duela. Beste gauza asko esan litezke, baina batez ere azpimarratzeko gauza bat. Novela hau idazle gazte batena da, izango ditu bere kontuak, behar bada zenbaitetan ere pisu gertatuko zaigu behar bada, hala gertatu zain niri ere itzultzeko momentuan, baina, bueno, ez dakit olako gauzak esan harti den edo, ez, baina novela osua da, eta ez du inortxo ere ez du horrela epelutziko. Beti eragingo du zerbait. Alde edo kontra jarriko gaitu, baina ez gaitu horrela otzepel edo epel utziko. Hori nik uste dut oso importantea dela. Eta nik uste dut, eta ala espero dut, zer esana ekarriko du, baita ere gure euskal irakurleen artean. Azkeneko apunte txiki bat, usten baldin badidazue, luzatzen ari naiz behar bada, ez dut uste behar bada, baina apuntea, lur mortuak, zergatik, badakizuen noski jatorrizko zera, terras mortas, eta behar bada igual zuzeneko lehenengo zera, lur hilak, zer dira lur hoiek? Hortaz ere hitz egin dute, hor Katalunian eta esate dut, hor paralelismo batzuk sortu dira, eta aipatu izan dute terra baixa eta zera. Kontzeptua kontzeptu, nik azkenian erabaki nuen lur mortuak deitzea, eta ekarri nuen mortu, guk behar bada hil horrekin ere badu lotura, baina ez era guztitakoa, guk mortu batez ere erabiltzen dugu eta ezagutzen dugu basamortu hitza desertua adierazteko, baina mortua ez du behar bada zuzen-zuzenian hil hori adierazten, baina ez dut uste autoreak berak ere morta hortan edo terras mortas hori hil hori adierazi nahi izan duen, gehiago izan da antzutasuna edo gogoan zeukan hori lur antzua, eta baita ere lur usteldua. Eta ja zenbaitetan kasu batzutan, onik bat ere ez dakarren lur bat. Alegia, gaiztakeria, besterik ez dakarren lurra behar bada. Eta nik, besterik gabe, mortu hori, ikusirik mortu erabili dezakegula, modu oso zabal batean, oso, zen euskaraz, noski, lor mortuak izan litezke, baina mendi mortuak esaten da gehiago, eta baitaren mortua izan daiteke, eta nik irakurriko dizuet, dekarri dut, besterik gabe, mortu hitzaren adiera zein izan diteke, mortua izan diteke baitare, noski, urez beterik dagoen toki bat, alegia, kasunetan artikoko edo artiko aldeko lur bat, ternua esateterako, eta gogora ekarriko dizuet, denok ezagutzen dugun, bertso, 18. mendekoa, ternua da mortu hotza, eremu triste arrotza, laboratzen ezten lurra, neguan beti,
elurra. Kasu honetan, lur hoiek zer dira, lur etsaiak dira. Borrokatu egin behar dugu, etsai edo lur hoien kontra zerbait aterako badugu. Zentzu horretan, orduan horregatik handa lur mortuak. Galderarik edo baldin badago zen, karo, luzaz mintzan intezke eta zera. Bai? Bai? Kapitulo bakoitzan da personaia bat hitz egiten duena, personaiak dira etxean bizi diren guziak, eta gero herrian eta bizi diren beste guziak, ez dakit nola esan, nik hemen oierrek bildu ditu hemen personaiak eta zera nahi baldin baduzue, bueno. 13 narratzaile dira, bai. Bai, 13 dira, eta, barkatu, baina, eta orduan 13 dira, ikuspegi behar bada desberdinak, personaiak ere desberdinak direlako, desberdinak adina eta kontuan hartuta, eta desberdinak eta baita ere, buru kontuak eta hartuta zera, eta desberdinak direlako, eta orduan irakurleak pixkanaka, egituratzeuz, joango da, zera, nobelaren mamia, eta nobelaren mamia da, zera jakitea zer gertatu den. Azken finean mamia edo, esan nahi dut, edo, badakizue, hasieran da, eriotza bat badago, hilketa da, noski, eta badakite etxeko batek hilduela ez jakin nork, ez? Eta azkenean irakurleak jakingo du zer gertatu den. Bai. Utziko dugu. Agian pasartea irakurrita pixka bat, eta... Ez ote dugun gehiagi mamituko, eleberria, ez? Deskribapenekin ez gara jarriko, 13ak prestatu ditu, baina gehiagi ez ote zan, eta erabaki dugu pasartutxo bat irakurtzea. Novelan agertzen da, zera hasieran hor agertzen zaigu hilketa. Hildute, edo zauriturik agertzen da, gaizki zari, ez azkenian hil egiten da, etxean, Joan, izeneko da, etxe horretako semea, eta baten batek tiroa jo, bizkarrez edo tiroa jo, eta hil. Eta orduan erabaki dute, han bertan, etxean, herritik kanpo dago etxe hori, eta bertan lur ematea erabaki dute. Eta orduan hor ari direla, ona hemen personaia horietako bat lehenengoak, mutikoak zer kontatzen digun bere zeraren, bere esposizioaren edo bere zeraren bukaienan zer kontatzen digun. Bien artean, Joanen gorpua lurrean, zuluaren ondoan, erortzen utzi zutelarik, berehala konturatu ginen etzela hankabituko, kutxan luze. Kutxa bat badute eta etzela kabituko. Nola ginen dugu, galdetu zuen aitak. Zangoak zerratuko dizkiogu, esan zuen amak. Eta eia alderak jo zuen Tomasek orduan, astiro, baina gelditu gabe, eta zerra handia eskutan zuela itzuli zen. Aitaren eta bien artean, Joanen galtzak belaunetaraino bildu, eta zerratzen hasi zen Tomas. Segundo gutxi batzuk baizik ez ziren izan, bere ala gelditu eta honela santzuelako, zikinkeri bat da hau. Baina, zerrak aragia aukitu baino lehen emana zen apaiza lasterrari, eta esku batez, fatxadaren kontra bermatu ondoan bestea zarizitzaion sabelari eusten goitika ezaztearen. Hori da pixka bat giroa orduan ikusten duzue nola besterik gabe. Zer proposatu duten, ez da zartzen nola baiteko gero ikusiko duzue zer nolako kutsa zen, kutsan ez da zartzen eta zer egin eta zerratu. Bueno, tipo ontako detalle
bestetan eta grotesko edo deitzen duten, hor badira, noski badira. Bueno, autoreak indarkeria dela eta ez dela, zera esaten du, bitxia bada ere, esaten du, oso ongi, karo, muturrera ematen ditu egoerak, eta ongi pasatu duela batez ere esena horietan. Deskribatze lan horretan, esena horietan ongi pasatu du, badago beste esena bat ematen du, benetan western batean edo gaudela, eta tiroketa bat, eta nahiko oso erua, eta baditu olakoak. Baina egia da, giroa oso itogarria dela zenbaitetan. Orduan, baditugu noski hemen referentziak, eta referentzia Faulknerrena, ez dakit nik Faulkner oso zaleak zareten, edo ongi ezagutzen duzuen, baina, bueno. Eta gero, beste referentzia batzuk guretzat zoritzarrez arrotz gertatzen zaizkigunak zergatik Kataluniako literaturakoak direlako. Badu emakume honek, Bitor Katala honek, badu 2000, oso oker ez banago, 1902an publikatu zituen Dramas Rurals izeneko liburua. Orduan, ari gara noski, duela ja, 120 urte pasa, eta, ez dugu ezagutzen, baina, bueno, Kataluniako literaturan eta badu bere lekua, eta, bueno. Besteik? Ez dakit zer aterako duzuen ontatik zen, baina, bueno, moldatuko zarete. Oso ondo. Mila esker.